Koronavirusaren krisia alertu zenetik edabideen kezketako bat izaten ari da gaiaren inguruan nola informatu eta berria ere horren inguruan pentsatzen aritu da hasiera-hasieratik. Beste hau beste lantalde bat sortu dute datuen ustiaketarako eta grafika gintzarako. Eta hori nundik sortu duten edo zein kezketatik abiatu diren eta prozesua nolakoa den azalduko digute lantaldeko kide diren Idurre Lazkanok, Jon Ordoñezek, Jon Olanok, Pello Urtzelaik, Mikel Peruarenak eta Eki Erremundei datorren bideo hontan. Oso modu espontanean hasi izan hau dena. Konfinamenduan aurretik, ja koronavirusan gaiari heltzen ari ginean, Euskal Herriko hainbat datu iristen ari zian horretan, sortu zen, hoi bezala albiste bat, eta albiste horretan datuak sartzen hasi ginean, eta albiste horren egunerak eta bakoitzak suposatzen zuen datuak berriztea aldiro, eta bueno, ikusita zenbat datu jasotzen ari ginean, hasi ginean oso modu espontaneoan, jada aurretik proba batzuk egiten erabili genuen tresna bat hartu, eta bertan eskuartean genuzkan datuak sartuaz, eta hoiekin datu hoien bizualizazio lanketa bat inaz, hasi ginean datu base bat sortzen, pixkanaka eguneratzen jungeana, eta bain ja datu base erraldoi bat sortu da, eta bueno, pixkanaka jungeana da, datu hoiek eguneratzen, baina baita hainbat fokuri begira edo hoiei erantzunez, bizualizazio lan ezberdinak eskaintzen gure irakurlei. Sartzen zera Berriako webgunera eta irakurrien artean egunero daude koronavirusaren datuak. Ikusleak hori ikusten du, Idurrezuke aipatu duzu, gai diferente edo aldagai diferentene arabera ere klasifikatuta, baina nola da prozesua datuak jaso eta irakurleak datu horiek grafiko bidez eta aldagai diferentetan separatuta irakurtzen dituen arte. Atal guzti horiek lantzeko lantalde ezberdina dauzkagu sortuta, eta lantalde bakoitza arduratzen da datu basea osatzeaz, datu base horren ustiak eta lanketa egiteaz, eta horien bizualizazioa lanketa jasotzeaz. Orduan lehen da biziten dena da, gure iturrietatik tiraka datuak jaso, datu horiek datu baseetan sartu, eta horien bizualizazioak landu. Horrez aparte, daukaguna da, datu guztiak kudeatu ahal izateko, eta antolaketa zitze egiteko, eta fokoak nun jarri erabakitzeko eta zehazteko lantalde bat, hauxe dana gure lantaldea, guk osatu dugu lantalde hori, eta lantalde honez aparte daude, esandako beste lantalde txikiak ere, egunero informazio hori dana jasotzen eta ustiatzen ari dan lantaldea. Jon, bi Jonak, Mikel, zuek bazerate kate hortako, pieza diferenteak. Jon, Olano, zuke aipatzen zenidan, 12etan sartzen dituzuela datuak, ez da? Bueno, 12 terdiei inguruan iristen dira egunero Jaurlaritzaren datuak, Nafarroako gobernuak denak ere bai, beti minutu batzuetako gura berekin, eta bai, gutxi gura bera, prozesua izaten da hori ez, bere ala jaso, eta gure taulak moldatzen hasi. Egia da gero ere, prozesu honetan guztian ikusi ditugula irizpide aldaketak, eta horrek ere asko zailtzen duela gure lana, ekik ere aipatuko duzu zailtasun dituzten iparraldean datuak kudeatzeko, baina bai, egia esan da prozesuak, egunez egun erritmo bat hartu dioguna, baina eskatzen du ere dedikazio bat, bai grafikoen aldetik eta bai maparen aldetik ere, ze hau izan da, pausoz pauso jungera elikatzen, ez? Hasieran ziren grafiko batzuk, gero Idurrek aipatu du herriko datuak hasi zirenean iristen ekin genion, hasi gera gauza guztiekin bezala hartu eta hasi, eta gero izan berri egin behar izan du gareketa bat, pausatzearena, ikusi, pausoa ondo egonkortuta dago, guazen urrengoa ematera, guazen indarrak ere neurtzera, eta
Baina, bueno, ikuste lan txukuna izaten ari dela. Eta pentsatzen dut ere garrantzitsua izango dela, bueno, berriak badauka hori ez, nazio ikuspegiarena, orain momentuan datuak ematen ari da, ari dira herrialdeka, ari dira ematen zonaldeka ere bai, baina ze garrantzitsua ere, bueno, Euskal Herria unitate bat bezala hartza eta konparaketa horiek egin alizatea ez, modu horretan adibidez, ikusi ahal izan genuen, ba, momentu baten Araban Lombardian bezain besteko hilkortasun tasa zegoela kasi, edo Euskal Herria izango balitz lurralde bat, ba, bueno, hortxe egongo litzatekeela kutsatu kasuetan, bai Frantziarekin eta bai Espainiarekin. Ez dakite horren inguruko gogoeta egingo zenuten noski ez, datu bilketa hori Euskal Herritik eskaintzea, Euskal Herriko ikuspegi orokor batetik. Ba, hori berriaren betiko erronka eta ezintasuna izaten da. Ze, bueno, ba, datu batzuk ez daude inoiz, hori ba, Frantziak ez ditu batzuk eman nahi, horiek explikatuko dugu ni baino beto, baina. Eta hegoaldekoetan, ba, praktikan izaten ditugu hiru administrazio, eta datuak ez dira beti bateragarriak. Nafarroko gobernua gauza batzuk ematen ditu, askotan Espainiarekin sintonian ez beti. Jaurlaritza beste batzuk eta Espainia beste batzuk. Eta hori, ba, edozein berriaren edozein datu lanketatan beti burua uste iturri izaten da. Eta sekulako lanak ematen ditu, ze datu horiek elaboratu eta berrelaboratu, egin behar dira. Tasa kalkulatu behar dira, hori ez du inork egiten, orduan pues, egin behar da, eta egin behar da gainera egunero. Historia honetan hori azpimarratu nahiko nuke, gu hemen batzu gaude, ba, gero datuak sartzen ari direna, grafikoak eguneratzen ari direnak, eguneko taldekoak, garatzailea, bueno, denetik dazkago hemen, ba, ez dakit, falta zaizkigu hemen, igual beste laupa bost lagun. Edo sei behar bada, ba, mapak egiteko ere, teknikariak, diseinatzailea, bueno, azkenean jende askoren lan, isil eta egunerokoa dago hemen, jai egunetan ere berritu behar da, bueno, horrek eskatu dugu pixka fintzea eta hobetzen jutea, hasieran basiga oso modu improvisatu da, gauzak erantzten, kentzen, aldatzen, eta gero pixka lan metodoak eta sistematizatu behar izan dira, asmatu metodoak, ba, konpartitzeko dokumentoak, nola eguneratu, eskuliburuak egin, berritu, esan edo lan isil asko da hola hemen atzean. Eta dana etxetik, eta elkarri ikusi gabe, eta bueno, elkarri igual bai, baina modu hontan, pentsatzen dute horrek ere etzula asko erraiztuko prozesua. Aipatu ez du datuen kudeak eta aipatu ez du Frantziak ez dituela oso modu argian eskaintzen datuak. Eki, zu hor orain mugaz bestalde, nolakoa izaten ari da datu bilketa hori egin albaldin bada? Berez AEGES agentziak ematen ditu, eskoleko agentzia bada, eta departamenduka banatuak ematen ditu. Eta beraz guentxeatu gira, bo, lehenik aie eskatu genien, ea departamendutik beharako datuak eman zitzaketen, ez ezkoan erantzun ziguten, eta ondorio zentxeatu gira beste bide batzuetatik informazioa lortu zitekeen. Jefeturak eta Baionako subjefeturak ez dute komunikatu nahi, edo sinpleki ez diete gure eskaerei erantzun, izan telefonoz edo e-mailez egin dizkigun eskaerei ez dute erantzun. Entxeatu gira ere erietxe eta zahetxeekin, baina ojere, zaila da denen informazioa eskuratzea gehienek ez dute erantzun nahi, eta bide hori ere ez da bereizik izutzena, Baionako ospitalean Occitania eguko kasuak ere hartzen dituztelako eta Xiberoko kasuak Paueko ospitalera eman direlako, beraz hortik datuak ateratzea ez da oso egesa. Eta Euskal Elkargotik ere, galdera egin izan diegunean, Jean-Jone Etxegarra izan zen, erakutazioa baduela, baina ez dela baimenik hori publiko egiteko. Beraz, apirilasieran, beste bide bati ekin zion behia, Gariko Izgoikoetxeak agitaratu zuen lehengo asteburuan artikulu bat, eriotza tasa gertuz. Elburua izanki, batetik, ikustea erakundeek ematen zuen datu
ofizialek eriotza tasarekin gozatzen zuten eta batetik bestea diferentzia hundirik bazen, eta bestetik behipaje Euskal Herriko datu falta hori ere, edo datu eskasia hori, ea eriotza tasarekin zerbait jakiteko manera bat. Eta hori ere, biziki komplikatu izan da ez zer lortzea. Berriak ere aurretik egin ditu, Pello, alako datu bilketak, alako datuen lanketa pausatuago bat, baina ezakite asko aldatzen duen, denbora bat izan datuak xehetzeko, ala egunero, ez? Erritmo hontan datuak eskaini beharra, zertan aldatu da hor? Bueno, gakoa da, zera ez, gure alegina ondoala eskaintzea jendeari datuak, elementuak, osagaiak ulertzeko zen gertatzen ari den, ez? Eta hori modu garden batean egiteko ez dago besterik nolabaiteko monitorizazio bat eskaintzeko alegina egitea, hau da aldiroko datuak egunero albalin bada, ba hori eskaintzea. Hor dago apustua benetakoa, ez? Pixka bat eta gure konpromiso eta gure zailtasuna horrekin lotuta dago, baina uste dugulako beharrezkoa dela jendeak ukitzea eskuartean datu horiek bere ondorioak atatzeko, eta hortan laguntzen duna datu horiek ulertzen edo zera, ez? Interpretatzen laguntzen duna da bizualizazioa, ez? Hortako bi formulak daude, edo grafikoena, edo esan ditezke kurbakin, edo beste modu batekin, zutabeak denalakoa, baina grafikoa gintza, eta beste modua da mapa gintza, ez mapan kokatuta geografikoki bizka bat koronavirus ukitzen ari den inzidentzia gure lurraldean, ez? Eta hori egunero ze evoluzioa daukan, eta non aldatzen diren, ze tokitan aldatzen diren datuak, eta ze tokitan ez, eta bar, ez? Hor dago. Orduan, hori lortzeko, gara, behar da visualizazio mota ezberdinak eskaini, datu mota ezberdinak eskainiz, eta hor dago komplikazioa, ez? Eta grafiko eta datu ez gain, bueno, berriak egin du alako lanketa bat informazioa hainbat euskarri diferentetan emateko, eta aldela ba, esparru multimedian da ere egokitzeko, ez da, Jon, konta iguzu pixka bat zein izan den gogoeta, berriak zein leio berri ireki dituen tartean gure hau, eta nola izaten ari den bilakaera prozesu hori? Horatzen ditut, erredakzioan egin ditula pare bat bilera, eta hor, momentu baten, konstinte izan ginen, esan, gure eskaintza informatiboa, oza, erori egingo da. Erori, zeia, kirol jarduna bertan bera geratzen aizan, eta ja ikusten zen, ba, hoi ez, sagardo tegien temporada bertan bera geratuko zela zurrumo hartzen, eta zeinen konturatzen, deialdirik ez dugu eukiko, ze kontatu behar dugu. Ordo ni uste, momentu batean izan genuela erronka bikoitza, eta erronka bikoitzoi izan zen batetik gu etxe barruan nola reakzionatu pandemiaren aurrean elkarrezkutsatzeko, eta bueno, bermatzeko bueno, bat ezpatzen beste batzu jarraitu, beste batzu jarraitu izango zutela lanean, eta gero beste batetik izan zen eskaintza informatiboa. Eta hor berehala, bueno, sortu zen, bueno, koronavirus sail bat, pixkat bat gaztari batzuk espezializatu ziren horretan, eta gero horreuki genuen beste zabata, beste runka bat zen, eta Berria Telebistarekin zer egingo dugu. Berria Telebista, hamar urte baino gehiago mazki, baina Berria Telebistaren ezaugarri nagusienetako bat izan da urtetan, erredakziotik kanpo lan egin duela. Entrevistak eginez, erreportajak eginez, gaur egun ja beste bideo mota batzuk ere egiten ditugu, baina den aurrean zen, eta zer egingo dugu Berria Telebistarekin ezin bagara etxetik atera. Bueno, hor, egontzen ekimen bat, pixkat, etxean bultzatu zena izan zen Berriaretoarena, pixkat, sortzaile ematean lehio bat, ba, bueno, bai antzerkiak, bai kontzertuak guztiak bertan bera geratu zirenez, ba, bueno, behaien lana eta bueno, erakusteko, eta pixkat, ba, bueno, bultzada bezala edo babes modura agertzeko, eta hala sortu zen Berriaretoa. Beste sortu zen beste atal bat izan zen hau etxeko lehiotik,
bueno, gaina idurrek parte hartu zuen horretan, ez, bueno, parte hartzen du guzti honetan, eta izan zen hori, ez, momentu batean, bapatean ikusi hemen, ba, gure inguruan jendea bideo deiak egiten ari zela, bai kuadrian, bai lanean, eta pixkat, ordura arte, ba, bueno, batzuek gutxi dugia, berabiltzen zuten erraminta bat, ba, batean jende guztia erabiltzen ari zela, ez, orduan esan duen, bueno, ba, guazen, ba, grabatzea jendean nola ari den bideo deia hauek egiten, ez, zertaz hitz egiten duen, nola, nola jartzen den harremanetan, posible zin den, posible ez den, harreman fisiko hori horren ordez. Eta gero, ba, bueno, ia pixkat, beste atal bat izan zen, ja, kasetari izan sakonduz nola bait, ba, papererako eta webunerako egiten diren elkarrezketa horiek grabatzea, hor sartu ziren elkarrezketa digitalak. Ez? Ba, Maite Maiorarekin, adibidez, ba, bueno, elkarrezketa bat egin, eta esan, bueno, eta honen aurrean, ja ez bakarrik kontatzea, baizik eta ikusaraztea jendean nola dagoen. Eta, bueno, hoi pixkat bideogintzari dagokionez, gero, bueno, podcastek adibidez, lehenagotik ere bagenituen, da hori jarraitu dute etenik gabe, eta nik uste, bueno, kontatzeko modu berri horietan, betan jautzi izan dela, pixkat, grafika gintzan kontu dago. Ba, nire aldetikan galdera gehiago ez, asko poztu naiz zuek ikusteak, ea laizzer hori, ba, benetan da nola, gana bertatik bertara eta bitarten jarraitu lanean oso lan hona egiten nahi zeat, eta eskerrik asko. Zure bai, zure bai.